Objektiboaren armazoiaren kanpoaldeko ustaia da fokatzeko ustaia. Ustai hori alde batera zein bestera biratuz bilatuko dugu kuadroan dauzkagun elementuak garbi eta aratz ikustea. Fokatze gunea kuadroaren eremu batean edo beste batean ezarriz, bideokamera toki aldatu gabe ere irudi erabatez berdinak lorditzakegu. Pertsonaia baten aurpegia hartu nahi badugu lehen planoan, erreferentzia puntua haren begiak dira. Objektu bat bada grabatu nahi duguna, objektuaren azalera fokatuko dugu. Plano irekiak grabatu behar baditugu, gauzen ertzak eta pertsonaien jantziak erreferentzia honak dira fokatzeko. Mugimendu batek irauten duen bitartean, dela bideokamerarenak, dela pertsonaiarenak, gerta daiteke irudia ez izatea denbora guztian guk nahi bezain aratza. Esaterako, lehenengo plano bat grabatzerakoan, pertsonaiaren mugimendurik txikienak ere berriro fokatzea eskadi ezaguke. Aldiz, plano ireki baten grabazioak, naiz eta ekintza mugimendu azkar ugarikoa izan, baliteke berriro fokatzorik ez eskatzea. Izan ere, ikus ere muaren sakonerak mugimendu guztiak estaltzen ditu. Definizioak dio, foku distantzia aldakorreko objektiboa dela, zoom objektiboa. Hau da, angelua unditik, teleobjektiboraino nahi dugun angelua aukeratzeko abagunea eskaintzen digula. Hori dela eta zoom objektiboa angelu handieneko balioan, angelu txikieneko balioan edo tarteko angeluren batean koka dezakegu. Bideokamera guztiek daramate bai eskuzko sistema, bai motordun sistema, lenteak atzera eta aurrera mugitzeko ikus ditzagun bada, zoom objektiboaren berezitasunak banan-banan. Zuma erabiliz, plano egokia lortzeko, saio mordoska egitea komeni da. Saioak eginez ikasiko dugu, bai planoak eskatzen digun mugimendu panoramikoa egiten, bai zumari eman behar diogun lastertasun egokiari eusten. Salbuespenetan izan ezik, zumaren lastertasunak berdina izan behar du beti, eta hasi eta bukatu alde zaurretik erabakitako eta behar bezala koadratutako plano finkoetan. Zoom objektiboaz ari garela, irudi aratzak edo garbiak lortzeko onako pausu hauek eman behar ditugu. Lehenengoa, bideokameraren tzat kokagunea erabaki. Bigarrena, zuma teleobjektibo kokagunera nio eraman. Irugarrena, ezenako elementu nagusia fokatu. Laugarrena, guztuko kuadroa erabaki zuma atzera ekarriz. Hori egin da, prez gaude grabatzeko. Objektiboek bideokameratik oso gertu dauden gaiak garbitasunez grabatzeko daukaten funtzioa izendatzen duen hitza da makroa. Bideokameretako zoom objektiboek badute makro deritzon funtzioa. Makroa oso aproposa da errepide planoetako xehetasunak, argazki txikiak edo egunkarietako albiste idatziak grabatzeko. Baina makro funtzioak badu muga bat makroaz ari garela, zumari aurrera naiz atzera eraginezkero, irudia bere alana hasten da. Objektiboak aztertu ditugunean, esan dugu, objektibo normala edo naturala, gure begien gelua erakusten duena dela. Hau da, berrogeita bost eta berrogeita amar graduren artekoa. Aipatutako angelu horien balioa ezartzen badiogu gure objektiboari, perspektiba naturaleko irudiak lortuko ditugu. Koadroko elementuak eta haien arteko distantziek itxura naturala izango dute. Objektiboaren angelua estutzen badugu, koadroko elementuek direnak baino handiagoak emango dute, Eta haien arteko distantziek laburragoak. Gainera, pantailak ez zenaren zati txikiagoa erakusten du. Sakoneko elementuek ohi baino handiagoak ematen dute eta edozein mugimenduk ohi baino makalagoa dirudi. Aldiz, angelu normala baino handiagoarekin espazioak sakonerak eta distantziak direnak baino handiagoak dirudite. Erdialdean dauden elementuek txikiagoak dirudite, eta kamerarantz naiz kameratik arantz mugitzen den edozein elementuk, ohi baino azkarrago mugitzen dela dirudi. Aipatutakoak akatsak badirudite ere, egoera berezi batzuetarako efektu berezi bilaka ditzakegu. Esaterako, zoom objektiboa angelu txikienean jarri, eta jende multzo batera zuzentzen badugu, jendetza sentsazioa lortuko dugu. Dekoratu edo eszenatoki ertain bat zoom objektiboa angelu handiko kokagunean jarrita grabatzen badugu, lortutako irudian dekoratu hori handiagoa irudituko zaigu. Zoom objektiboak ikusangelua aldatzeko abagunea eskaintzen digu, Bideokamera leku zaldatu gabe eta beste objektibo bat jarri beharrik gabe. Horrela, arraldi baten bukaeran pertsonaia kuadrotik ateratzen denean, zoomari leunki eraginez, kuadroaren tamaina alda dezakegu gainerako pertsonaiak hartzeko. Eta alderantziz Beste pertsonaia bat badator ekintzan parte hartzera, zumari eragin diezaiokegu kuadroa hundituz denak hartzeko. Aktoreek hasierako posizioetatik mugitu eta postura aldatzen dutenean ere alda dezakegu kuadroaren tamaina.